Kaixo eta ongietorri hiri baratzea saiora. Bagatoz beste behin ere, baratza eta baratzaren inguruko kontu ezberdinekin. Gaur gurekin izanen direnak ondorengo hauek dira. Batetik, Aingeru Tabar izanen dugu gurekin. Bestetik, Imanol Ibero. Mikel Baztan ere etorriko da gaurkoan. Eta azkenik, Inigo Segurola. Dena prest dugu, beraz, hastera goaz. Aingeru! Oi, nabe? Kaixo! Ze bizi. Betikoa. Hementxe bidaurretara etorri naizela. Zure bila etorri naiz, hilarrak ereiten erakutsi behar omen diguzu, ez? Bai, orain da garaia, ereiteko hilarra, urri bukaera, azaro hasiera, hortxe, da garaia. Orduan beranduago, agian nik jartzen ditut garai honetan gero igual lurrak ez gaitulako uzten eztasunaren gatik, eta udaberrian baita ere, agian utzi dezake, baina ez, orduan hola ziurtatzen dugu uzta, esan daiteke. Bale. Ikusi dut, ja prestatu duzula, hori da, lehenengo gauza, hori da, ongi prestatu, lurra, bai, kordela jarri eta markatuko dugu. Irekiko ditugu bi kata, bat eta 50 marrera batetik bestera. Bai, ematen du asko dela, baina gero beharko du landarea, beharko du lekua, eta guk pasatzeko ere tartetik, pasatzeko eta biltzeko, uzta jasotzeko, baita ere leku hori beharrezkoa izango dugu. Metro eta erdi orduan. Hori da. Eta otsailean, behin landarea atera danien, probestuko dugu tarte hori letxuga bat jartzeko, ziklo motzeko landare bat jartzeko, kasu honetan letxuga. Otsaila goiz da letxuga jartzeko? Goiz da, baina hilarrak babestu egingo du. Bale, oso ongi. Ados, orduan hasiko gara. Bale. Markatu. Betiko tramankuluarekin. Markadori hartu eta ra. Hori. Jarriko ditugu arrastoak. Aingeru, bitartean galdetuko dizut, hemen ekarri duzun haziaren gatik galdetuko dizut? Bai. Hazi hori pasatu didate Nafarroako hazien elkartekoek. Badago elkarte bat, haziak berreskuratzeko lan bat egiten ari duena, oso lan garrantzitsua. Orduan ibiltzen dira nekazari ezberdinekin, haziet galdezka eta baita ere hartzen dituzte eta gorde eta orduan niri hauek ekarri dizkiate, nik ere beraiei nire haziak babak eta potxa batzuk eta eman izan dizkio eta hola saiatzen ari gara mantentzen pixka bat. Bertan ereiten dena bertakoa da. Hori da. Oso garrantzitsua da, orokorrean bertako hazia askoz ere fuerteagoa da. Askoz ere hobe eginago lekura, klimara, orduan erantzuna askoz ere hobeagoa izaten da. Jarraitu dezatela eta jarraitu dezagun beraiekin elkarlanean. Hori da. Azkenean denok beharko dituzte bai nekazariak, baratzezainak denak, ez? Bertako hazia duen edonor. Eta horrek ematen dizu askatasun bat baita ere, zuk erabakitzeko zer ere egiten duzun, zer jaten duzun azken finean. Oso garrantzitsua da. Bestela, galtzen badira, azkenean behartuta zaude saltzen dizutena jartzea. Hori da. Beraien nahi dutena jatera. Hori da. Ez. Orduan, guk erabakiko dugu. Hoxe, ja baduzkagu jarritak, orduan irekiko dugu hau eta 1, 2, 3, 4 eta 5. 1 eta 50. Bestea, hori da. Hoxe. Zabaldu eta... Hori da, zabalduko dugu. Ereite lanak azkenean asko oso antzekoa dira, ez? Bai, dependeta ze hazi den edo... Baina kasu honetan babekin antza asko dauka prozedura. Distantziak eta prozedura. Dakan berezitasuna babekin izan daiteke hazi batetik besterako distantzia aldatzen da. Baba bera ere koskorragoa da hilarra baino. Hori da, hoxe.
Bueno, ireki ditugu, bai. Eta orain, botako dugu hazia. Eman dizuten hazi hau da dena ereiteko modukoa. Bai, oso ona, oso hazi ona da. Ikusten da, begiratua dagoela. Bai, eta oso ona, oso hazi ona. Eta hemen distantziak zeintzu lirateke orduan? Orduan, hori, hilarrentzako botako dugu bata bestetik zentimetro gutxitara. Vale. Hilarantzeko batean, baino... Hori da, 3 zentimetro gutxiago, 2 eta 2 zentimetro eta gutxi gora bera, Bai, aztu ezinean. Geldituko balitz utxune handia, ze gertatuko litzateke? Bueno, hor ez duzula probesten lekua. Eta asko botako bagenitu? Asko botako bagenitu, badaka hor arriskua gero ondjoak eta garatzeko. Udaberri aldera, ez dakalako haizea eta argirik, argi dezente. Orduan, bauka bakoitza bere lekua. Gutxi gora bera, hori da, gutxi gora bera. Distantzia batetik bestera. Hemen bestea, jarriko dugu. Zuek orain ari zara egiten guretzako azalpen mota, baina, klaro, hilera luzeak egite dituzue. Bai. Eta horrela, hilera luze horretan, postura horretan hain gero... Bai, badaude tramankuluak. Gero minutu batzuk beharko dituzu. Bai, badaude tramankuluak, Zertarako, minutuetzako? Ereiteko da azkarrago. Baina, guri gustatzen zaigu eskuz egitea, dalako askoz ere ez dakit nola esan, zehatzagoa. Claro, zuk badakizu zehar ari zaren. Bai. Azkenean, orain arte nik ez dut ikusi makinarik hain ongi eskuz bezala egiten duenik. Ez. Orduan, kostatzen da, gehiago kostatzen da, baina hobe geratzen da. Eta orain egin beharko zenukena, hori estali? Hori, etxiko dugu. Honekin, jarriko diogu beste. Gurpildun nola aitzurra, zeitzen diozu zuk honi? Gurpildun aitzurra. Hori da. Oso invento ona. Bai. Epa. Venga. Gaur merendatu gongita, Bai. Indartxu zaudezu. Bueno. Eta albotik pasa eta... Hori da, albo batetik. Itxi egiten diozu. Itxi. Eta bestetik, bai? Bi albotatik. Bi albotatik. Hola, geratuko zaigu muñotxoa. Ja, prest. Hori da, badakigun dagoen hazia. Bai. Markatua geratzen zaigu. Hemen bukaera honetan itxi egin duzu, Bai, pixka bat, bueno, kurioso edo uzteko. Bai. Bi aldetara, eta listo. Esan duzu, otsaila aldera probestuko zenula hemen tarte hau, letxuga bat edo jartzeko. Letxuga bat hori da. Gero, noiz arte jarraituko du landareak? Noiz hasiko gilateke orain ereindakoa jasotzen? Hau, normalean, maiatza ekaina bitarte hor biltzen da hilarra, bai. Dena guraldiaren arabera. Segunda nola etortzen zaigun negua eta udaberria, lehenago edo beranduago, baina hortxe izaten da. Bale, eta besterik ez du behar orduan? Holaxen, eta hori letxuga bat eta ekaina uztailan, uztaila aldera, hau lekale bat da, orduan nitrogenoa sartuko dugu lurran. Kapotik hartutakoa. Hori da. Atmosferatik nitrogenoa hartzen du, lekaleak hartzen dute eta lurran erantzi. Eta orduan ekaina aldera nitrogenoa beharko luken landare bat jarriko genuke. Ez aza bat, brokoli bat, oso ongi joango. Osea, hilarrak erein diren lekuan, ondoren rotazioa deitzen zenion honi, ezta? Hori da, hori da. Oso ongi! Beste ikastaro bat eman diguzu gaur ere. Eskerrik asko, Aingeru.
Bueno, ikusten duzuen bezala, gaur mahatxondo batean, mahatxa zinguratua eta Imanol Iberorekin, mendiko upategiko semea. Aitea ere zurekin aritzen delako, ezta? Bai, aita da nagusia eta sortzailea eta ni bere testigu hartzen da bilen semea. Zuek Oibarren kokaturik zaudete, eta orain mahatxa jasotzeko unea da. Bai, orain atzo eta bihar. 3 egun besterik ez? Ez. Aurreko jamazkigu egun batzuk eta oraindik beste 6-8 egun ere geldituko zaizkigu. Osea, 10-15 bat egun bai mahatxa jasotzen. Bai, aurten batez ere eta ja aurreko urtetan ere, pixkat berriro eskulana berreskuratzeko dinamikan sartu gara eta zentzu hortan ere eskuz jasotzeko autua egin dugu ia denak, ia lursail guztitan. Eta horrek ere moteltasun bat ere eskatzen du, ze ere lana ere jasotzen dena bere isiago hartzen delako ere. Mimatuagoa ere, bai, ezta? Eskuz egindako guzti hori, eskulan hori, ez? Bai, azkenean alde batetik selekzio bat egin dezakezu mahastian bertan, baina baita ere bada lanerako filosofiaren kontu bat ere, ez? Ez dakigu, gu gure buruari galdetzen dugu zergatik hartu dugun erabaki hori, eta askotan ez gara konturatzen ez dakigu zehazki zergatik, ez? Baina azkenean da pixkat lurra eta gure mahastiak eta lan hau beste modu batera bizitzeko autu bat ere, ez? Eta moteltasuna eta gozamena, eta hortik, nahiz eta sufrimendurako eta egurra emateko ere tartea badagoen. Bai. Aipatu dugu hemen lursail batean gaude, zuen mahastia hemen duzue, ez da hau bakarra, esan duzu mahasti gehiago ere badituzuela, ez da, lursail gehiago? Bai, beste, hau eta ondokoak gureak dira, garnatxa motaketakoak, eta gero beste herriko eremu desberdinetan beste 9 lursail daude. Beste batzuk garnatxakoa, baina badugu sira varietatea, cabernet eta tempranillo varietateak ere. Horietan lursail bat bakoitzetik gutxi gara. Eta ekoizten duzuena ekologikoa da dena? Bai, dena, bai. Eta hasieratik hau mahasti honek zehazki 80 urte baino gehi izango ditu, nire aitaren 80 bat urte. Eta gainerakoak berriak dira aita jarri zituen hori 85, 86 urte haietan eta denak hasieratik ekologikoan. Hori esan nahi du, ongarri kimikorik sartu gabe eta azkenean pixkat lurra bera ekosistema oso bat bailitzan ulertuta, ez? Ongarria pixkat lurrari hon egiten dion ongarri bat da eta ez soilik landareari, baizik eta ekosistema osoari, ez? Eta pixkat hor logika hortan mahatxa ikusten hasi ginen eta upategia egin zuenean ere, ekologikoan. Esan duzu honek 80 bat urte ditula eta aldea ikusten dudanean beste hor zuk aipatu didazun horrekin, hauek ikusten ditugu solte ez da hitza, baina nahi aurkitzen dituzula lurrari itxasiak eta beste horiek doaz denak errenkada batean, beste erabateko... Bai, hori garai hortan pixkat mekanizazioaren kontua sartu zen lehen aipatutakoa eta azkenean hori horrela jarri genituen hori bilketa garaian batez ere dana vendimiadora edo esaten diogun makina batek dena jasotzeko. Vendimiadora batek lursail hori egin dezake ordu betean, gu eman dugu goiz guztia hori egiteko, 8 pertsona. Eta egia da aldea dela, baina egia da, mahats batzuk igual ez zeudela upategiaren bateko aina, eta egia da, beste ritmo batean lan egin dugula eta gustora, ez? Eta, aldi berean, hori mahastiak horrela jarri zirenean, horiek lantzeko beste 11 apero behar ziren horiei egokitutakoak, orduan atzetik kriston inbertsioak, traktoreak handiagoak, eta hor, progresoaren logika hortan erotu samar. Orduan gu, nola aurrera ikusi dugu ez goazela sobera ongi, pentsatu dugu, igual pixkatatzera joan da igual gauzako, bete ikusten ditugu. Zuek ekoizten duzuena, ekoizten duzue kantitate desente, Imanol. Nora begira ekoizten duzuen? Bai, gure ardoa ateatzeko lehenengo puntu klabea da Iruñan daukagun dendatxoa, mendiko... Zuena? Bai, daukagu alokairu luze bat eta bertan arrebak egiten du lan, beraz daude familia osoa hemen 3 sektoretan implikatuta ez, hori sorkuntzan, elaborazioan eta salmentan.
Eta hor daukagu dendatxo bat bertan ardoa hori granel formatoan, betiko moduan garrafa batekin eros daiteke, 5-10 litroko kutsa, grifodun kutsa batzutan edo botiletan nahikoena. Eta gero baita ere, bai, Euskal Herriko egia esan gure kontsumo komunitatea Euskal Herrian kokatzen dela. Irun nukleo bata Iruñean, beste iparraldean, Maulen, Azparnen eta Ezpeletan, hor hiru denda desberdinetan, eta gero Gipuzkoako Arrasate eta Aramaio eta inguru horretan. Eta hori da zuen ekoizpen gehiena? Bai, hor 180 edo badoa. Bai. Gero 110 zelitzen da, etxean? Kontsumo propio deitzen dena? Hori Euskal Herria ere bada. Ez, baina salmenta egiten dugu pixkat hori Nafarroako banatzaile ekologiko batekin ere partetxo bat, eta hori Kantauri Surialdean eta eramaten du Asturias Kantauriara. Baina nahiko gertu dena, hemen oso eremu txikian saltzen duzu guztia. Bai, azkenean aitak hola jarri ziren niri eta nik oso aukera polita eskura utzit eta azkenean orain gabiltzala pixka sustengarritasunaz eta historia guzti hauetaz ez hori pixkat edukiz jantzteko aukera daukagu eta zer nola eta bertan salduaz ez nik uste bikaina da hori. Mendiko upategia. Imanol, esan diazu hitz egin dugu nola jasotzen duzuen eta, baina oraindik ez duzu gerria jaitsi. Bueno, ordu batzuk pasa ditut dena. Hemen pixka gutxinez adierazteko guk nola jaso beharko genuken edo? Beharko genuke gantxo bat o gura izan. Baina egiten dena da ezkerreskukin hartu behan, da hemen mangoa, hemen ebaki eta hartu. Eta listo, besterik ez. Bai, baina hori bata bestean atzetik. Bai, klaro, noski. Eta gero kapatxartu eta... Egun osoan zehar, ez da? Meketakorako tartea ere badugu. Bai. Jo, Imanol, aurten igual berandu gabiltza, igual datorren urteko uzta garaian etorriko gara, baina kamarai gabetan. Hori da. Gantxoak baitu soberan ego. Bai, ez da? Hombre. Oso ongi. Mila esker, Imanol. Zuei. Zuen upategira ez, justo maastira hurbiltzen usteagatik. Plazera. Eskerrik asko. Zuei. Mikel Baztan jauna, gaur dastamena ezagutuko dugu, Noaingo Zentzumenen Parkeko dastamena zonaldea, ezta? Bai. Dastamena jateko kontuekin erlazionatzen dut nik, eta lorategi batean, enauzu baloreak jaten jarriko. Hori da. Gauza da hemen importanteena dela, baratza, barazkiak, jatekoa, dastaztekoa, eta baita ere, zentzumen guztiekin disfrutatzea. Da esparru bereziki jateko. Bale, orduan lorategi hau baratze bada, baina baratze ikusgarri bat. Hemen ikusten dugu oso zaindua eta oso adorno aldetik eta oso ongi daukazue dena, Lorategi baratze bada. Bai, nolabait adierazi nahi dugu baratzak eta edertasuna ez daudela kontran, ez? Orduan, hemen baita ere egiten da lorezantza moduan, barazki egintza moduan eta ekologiko beti. Dena ekologikoa da. Bale, orduan, baratze bat izanik, honek eguneroko lan bat dauka. Bai. Honek bai emanen dizuela lana, zonalde honek. Bai. Nor arduratzen da guzti hau ongi egoteaz, landaketak egin behar dira. Udal zerbitzuak egiten du kudeaketa eta gero biltzea hona etortzen diren pertsonak egiten dute. Bale, orduan, zuek arduratzen zarete, udal antolaketa, udalak egiten du kudeaketa guztia, landaketa guztia ere bai? Bai. Dana egiten du. Bai. Eta gero uzta,
uzta etortzen direnentzako. Osa, ni etortzen ba naiz? Hartu bai. dezaket? Bai, hau da azoka bat bezala, bai. Bai. Mhm. Baina ez daukat baserritarrik, baizik eta nik neuk aukeratzen dut zer hartu nahi dudan. Hori da, noski, neurria edo egiteko modua da normalena, ez? Bazoaz denda batera eta hartuko dituzu adibidez tomateak gorriak, Bai. letxuak handiak, Bai. halako baratz guztiak neurri batekin, hemen gauza bera. Nere beharren arabera. Bale. Hemen adibidez, bueno, orain tomate hauek berde daude oraindik, badago bateon bat hola jateko modukoa gastatu dezakegu, Mikel? Bai, ez baita, ikusiko duzu, Bai. ze zapore, bai. Uzten didazu? Goxo. Hartu behar dut bateon bat, hemen adibidez, txikitxo hau, bale? Venga, Neri erakutsi zidatenez, kontran atera behar dira, ez? hori da, bai. Hau hartu, Mikel? Eta hau probatu daiteke? Jakina, Eta bai. ordaindu? Ordaindu gero, hau ez, Esan baina... beharko diot, jandu tomate txiki bat. Kasu honetan ez, Ba, Mikel, hau da, zapore esplosio bat, bai. dastamena. Hau ez egin zuek onera etortzerakoan, Etortzen zaretenean jaso, Loreneatik pasa, ordaindu eta ondoren jan. Hori da, zeren baita ere, erabiltzen da beste diru sarrera bezala, hemen jendeak biltzen dituen barazkiak, gero ateratzen direnean ordaintzez. Orduan lantzen duzu ere bai? Lantzen dugu, jendeak disfrutatzen du, baina baita ere diru sarrera bat bihurtzen da. Orduan lantzen duguna ere da jendeak hartu behar duela. Arduratsuak izatea. Hori da, onera konfiantza bat ematen zaio jendeari, etortzen den jende horri, baina konfiantza bera eskatzen zaio Loreneatik pasa eta... Hori da, denon artean gauzak ongi egiteko. Eta baita ere, badu erabilpen oso handia, gela bezala. Eskola asko etortzen dira honat, ikusteko nolakoak diren barazkiak, frogatzeko, eta ja haien egunetan edo eguneroko bizitzan erabiltzeko. Ja, badakite ez direla poltsa batean etortzen, Hala da. baizik eta lurretik etortzen direla eta lan bat daukatela, ez? Eta zuk egin duzuna tokian frogatzea, Hori egiten duzu ere bai. Zenbait dugu ez bakarrik barazkiak, baizik eta granadak, pikuak, mahatsa. Hori granadak, ezta? Hori da, orduan baita ere tokian frogatzeko badaude gauzak, eta beste batzuk biltzeko eta ordaintzeko. Ze ongi, Mikel. Baina dastamenaren zentzumena lantzeko. Bai. Hombre, adibidez, kalabazina ez naiz hemen jarriko jaten, baina gauza asko daude momentuan jatekoak. Bai. Lantzeko... Eta momentuan hartuta da erabat desberdina. Bai, noski. Zapore guztiak daude hor, bai. Gertatzen da ere, ez? Mendian jaten dugunean, gauza bera etxean edo mendian naturak badauka zerbait, ez da? Bai, eta denborarekin eta hotzarekin, hozgailuan galtzen dira halako zaporeak, bai. Badaukagu beste ezaugarririk edo aipatzeko, zonalde honen inguruan, Mikel? Hemen, era baita ere, da ekologikoa, baina baita ere, italiar lorategi baten antza dauka. Orduan, esi oso moldatuak, oso moztuak, formalak eta baita ere bideen forma borobilak oso adierazgarriak dira era honetan. Egia da, ari naiz zonalde guztia hola ikuskatzen da oso zaindua eta landua duzu edena. Zoragarria, Zentzumenen parkea, noainen daukagun altxor bat. Disfrutatzeko prest. Gaurkoan ere Lurgardeneko lorategian gaude eta bertan udazken garairaino interesa mantentzen duten landare batzutaz hitz egingo dugu gaurkoan. Hemen dugu hoietako bat, Nicotiana silvestres edo tabako landarea. Ikusten duzuen bezala, tabako landareak hosto handiak ematen ditu, zenbat eta berago hostoak handiagoak izaten dira. Pixkat, hementxe. Pixkat, pegajosa bezala dute azalera.
baina hosto hauek dira erretzen diran hostoak. Erretzeko erabiltzen diren barietateen hostoak are handiagoak izaten dira, baina horiek jatorria dute oinarrizko tabako landarean hau dela. Guri interesatzen zaigun ekarpena da tabakoren lora. Ikusi ze altura hartzen duen, urte sasoi bateko landarea da, neguan galdu egingo da, baina lorak trompeta forma hau dute, txuriak dira, lora buruan lore asko sortzen dira, eta hauetan polinizazioa gertatu ala, trompeta hauek belzten juten dira, eta hau gertatu ala, barruko gordelekua, hazi gordelekua, belzten jungo da, eta haziak heltzen. Aber honetan arkitzen ditugun hazi heldu batzu, bai. Jaula, marroiska dagonean, hau erakutsi nahi dizuet, porque tabakoaren haziak dira, pinporta txiki horiek. Hau guztia do eta ez dira ondo ateratzen. Baina hemen egongo dira, 100-1000 hazi. Olako hazi txiki-txikitatik, aterako da landare txiki bat, eta landare txiki hori gerora ikusi zelako tamaina hartzen duena. Aber hau lehorxeagoa dagoen eta ateratzen zaizkigun hazitxoak bitu ez. Hau dago, freskoagoa orainik. Baina, bueno, ederra benetan eta polita. Kontuan izan, buru hauek nolabait ja azitara dijoazenean, lorarik ez daudenean, mosten baditugu, azpidik mosten baditugu, landarea adarkatzen juten dela eta hortaz loraldia askozaz gehiago iraungo du. Nolabait landariari haziak entzen dizkiogu eta landarea loreta dijoa berrio. Kasu honetan, udazkeneko interesa amaranto hori honek gehitzen du baita ere, ikusi loran inguruko kolorea, lehenguan baten ikusi genitun amarantoak granate koloreak, hau da beste barietate bat, horiskagoa, eta ja haziak heldutak daudenean, honek hartzen ditu kolore marroi hauek eta hazitxoak, pinporta txuritxo horiek dira haziak. Jasoko ditugu, noski, gero azitegi bat egiteko, baina landareak baita ere asko sakabanatuko ditu. Lurran bertan, eta datorren urtean bere kabuz baten bat ziur aterako dela. Hauekin batera, zinia txuri batzuk, ikusi ze politiak diren zinean komposizioa, kasu honetan zoragarria, dalia mota zoragarri bat, dalia jonka fragile, barietate hau izar forma kolora du, petaloak pixkatolak iribilduak, eta kolore arroxa petaloen ertzean eta horiska barrukaldean. Eta guzti hori nola jazten, kolore grisa gehitzen digun beste landare hau. Hau da Plectranthus bat. Plectrantusa incienso bezala ezagutzen dugun landarea, la planta del dinero ezagutzen den beste landare horiek, hori dana dia Plectrantusa izenak, kosta egiten da. Lora txikia baino bitxia badute, kasu honetan barietate honek ostaje grisa zoragarria du. Eta oso erraz sortzen ditu sustraiak. Eskerjatu ala, honek segituan sustraituko da, ikusi hau erakutsi nahi nizuen, hementxe, dira. Lurra ikutu gabe apenas, hor da barruan dagoen ezetasunari esker, Plectrantusak ja sortzen ditu bere zurtoinan sustraitxo batzuk, hau lurrean sartu eta landare txiki bat gordeku dugu. Etxe barruan, datorren urtean, kanpoan landatu alizateko, porque hotzekin Plectrantusak badijoaz Sudafrikako landareak dira eta ez dute hotza nahi. Beraz, datorren urtean izan nahi baditugu, eskejeak udazken hasieran egin behintzat. Venga ezer gehiago eta disfrutatu komposizio hontaz. Udazkena ja ondo sartu egoteko, loraz oparo dagoela. Gaur, ilarrak ereiten ikasi dugu eta mahatsa jaso dugu. Noaingo Zentzumenen Parkeko dastamena zonaldea ere ezagutu dugu. Eta tabako landarea ezagutu dugu. Datorren astean zer? Badakizue, Piztu Hamaika Telebista ostiralean gaueko 9:00. Aio!